euskeraren balioa zertan den. Sarrera. Sarrera labur bat egingo dut. Hemen jarri ditut, hemen daude hiru hizkuntzetan, euskeraz, alemanieraz eta erderaz. Nik adierazten nahi duten adierazteko, jakin berrik ez dago alemanieraz, baina hemen ikusten ditugu 6 dien argi. Hau izan momentuko dela sujeto esate joan hori. Euskeraz bi daude, bat aktiboa eta pasiboa, bestea ni eta nik. I eta ik, guk. Hau da, akusatibo esaten joana, eta zenenkan gertatzen den ekintza, zango duka. Hau euskeraz berdina da, sujeto pasibo edo egilea ez denarekin. Eta hau da, nori erantzuna ematen diona, da aktibo, esaten jo ere, alemaniaren nola deklinatu egiten den, hemen jarri ditut, da adierazgarri da, ikusti alemaniarekin. Erderaz ikuste du, A bat aurrez jarrite, osatzen da hori, preposizioa edo dioten horrekin. Kuadro honetan, daude, giza egileak esan guen duke ez, parte hartzen duen guztiok hemen gaude. Eta diena die, ni, i, gu, zu eta zuek. Horrela jarri dut, Alemaniak jolaxeatu ez delako interneten. Hauek internetu dira eta ditut. Eta orduan, ikusten jongo inaike pixka bat, ze erakusten duten parekotasunek eta bat bestean ondoan zer erakusti dauken. Eta bat nabarmena ikusten dena da, euskeraz, hirugarrengo hau, ellos, erderazko, gaztelariazko dinak, euskeraz ez daudela. Euskeraz ura erabiltze dut, ura da erakusle bat. Ura berez esan nahi du, aquello. Aquello, aquella, aquel. Ura. Ikusten da norbait. Baina, ura ere euskeraz da etxe bat, etxe ura, o etxe hau, hau da. Hirugarrengo hori beste eraketa bat du euskeraz. Eta ez du genero esaten duen hori. Ez daki elkarrizketan daudenien, generoak ez du garrantzirik. Eta horretara, hirugarrengo edo itxiten nahi gan gai horretaz. Haigani. Eta horretik euskeraz, ez dago inguru dago. Bera bat erabiltze dugu, agertzeko beti ere jakineko bat. Nor etorrikoa? Bera etorrikoa. Etorriko da. Bera da etorriko dana. Bera hori da norbait jakinekoa. Bera je etorriko je, bera je. Orduan, hori benetan ikusten da Alemaniak sortuta dakeela eta erderaz bai. Beste hizkuntza batzutan ere, halaxe da. Euskerikin, zer gehiago ikusti dakeu, euskerikek ni hori hartzen, i, gu, zuek, baitean hemen ere gorte egiten ditula, bestiek guztiz aldatzen jutege, guztiz edo bere aldaketa batzuk emanez, itx, mitx sortzen da hemen, M bat ezaguarri bihurtzen da, hemen. Juten da nien nirira ere, nir, M hori hemen galduta du, o ez du, eta ditxea juten da hemen. Aldagile hemen, ni hori agerpena irekin joera hau egartzen ditu bez. Hizkuntzalaritza hori ikusten, oinarritzen dela guztenik, gauza hori ikusten. Euskeri ikusten juten makea, bere garbitasun baten, bere jokua agertzen da. Juten makea ikusten erderiek, bueno, io hori me batera aldatzen du, ez du bate parekotasunik,
honek jo du, itx, mitx, eme hori. Bateu, aurre izki bat jarrita berko lukela hemen ere. Baina hemen ez du ikusten, hemen du badima da. Ez dakit, akusatibo ezitakuen edo joera hau hartzakuen gehienez medugo izin berko luke edo ez dakit ez nola dirazi. Joera horiek ez, hemen ikusten da tu, te, ti. Joera bat te hori gorde egiten du. Zerbait. Hirugarren gogoetan ere, hemen ere ikusten dana, batkoz beste ikusten hasite alemaniera eta erderak. Erderak dana dira. Alemaniera eta gazteleran artean, tu, du, joko beha dela. Joko beha. Joko berdinetik sortuteko bat dela dirudi. Hori die ikusten juti daudenak, eta parekotasun hori egiten eta hizkuntzalaritzan lanak izango litzake hori. Gero ze ikusten hastiak egu, alemaniera ikusiko du adibidez, sie hau, ella, euskeraz ella nola esan duga, ezingo dugu esan. Ezingo dugu agertu. Ez da gokillo ikuskapen hori edo zentzu hori esaldi dirudinez. Sie hori baita ere da ellos, ella, ellos. Ellos hau, ella izangoa, ez dakit hau beste zegoen da, no sie, eta baita ere zu eta zuek esan nahi du sie. Baita ere la, sie. Baita ere los, las. Akusatibo forman. Hori benetan harri-harritea izbeak, era hori da, sie baita ere hemen ikusten dut bat, zuek bat IHR hau, ir, edo, hemen bihurtzen dela aella bat, ir. Hori die, hizkuntzan arteko konparaketan aurki ditzazkedun gauza. Eta euskeri nahi ganez, hori ikusteko, hemen ikusten dugu ze joera garbia eta duen. Joera garbia hauek, izango duke, oen ingitu jarri, bakutxenetiken, eta gaztelaniaken konparako dugu gutxera. Euskeri hasten da, ni, neu, denot, hau, gehien ontzat nahiko erreza izango dela irutzanek, ni, neu, nik, niri, nire, nirea, nirekin jarri ditut, ikusteko joko hori nola atatzen juten da. Hemen gordetzen du ezagarri, bat ene hori, lehenengoan. Enek etzen bali baino, ertetzen du. I, eu, ik, iri, ire, irea, irekin, eta jomolitzek holaxe besteat atzizkilekin, bere esan nahi hartzen. Eta guregine berdin. U hauek berdin. Eta zuregine berdin. Zuek guregine berdin. Adirazliek utzien ditugu. Adirazliek, hirugarrengo persona zatan horrenak, hau hori gura, gauzarrera gizada ikusteko joera hau, euskerien joera hau. Eraketa hau, eraketa benetan berezit. Hemen ze ikustiak jo hau, eme bihurtzen dela, eta baita ere ikustiak duna da, ami, preposizioak dauna, komi, iteakun, elkartute idatzit edan egiten dela. Orduan, ikusi eta pentsa. Pentsa edo horretaz aztertzi dagoen kontu bada. Komigo honek, amigo izango lukamen nahiko polita. Amigo eta komigo bere zerbait ikustia izango dute. Hori da, sakontzeko bidea ez, nire iritziz. Dena detena agertu. Hemen hola, iten juteakoan ikusten dena da, mi hau, mia bihurtzen dela. Nire, niria, zela. Nirea. Hemen ere, a hau, a honekin, ikustea parekotasunen duela. Bihurtzen da, hau nire, diote adjetibo erakuslie. Erakusle bada, nire etxea. Pero,
hori bihurtzeko ja pronombre esaten joan hori, ja, nirea, mi casa, mia, la mia, el mia, ja, hau die, da guzkit joan genero kontu hori. Olaxe jutidak ikusten, eta parekotasune ikusten, hemen beste aldaketa dituna erderaz da mi, hemen ti, izin barko luke, jo, tu mantenitua, baina hemen mi, tu hau honekin dator, da jo, ez da. Hemen tu, baina hemen jo, mi. Arauek edo erakusten du, ez da, hola, kixin berdala, mi hori dala kontua. Horratik igual, beste hizkuntzatatik ikisten dutenak, erdera edo, me ha traído a yo, esango luke igual, ez? Ni garen hau, ni, da diskulu hor juten die bat bestigan, gana. Bueno, gurekin bai, bat esanguratzu hemen da hona da zu kasa, zure etxea, zu hori de usted eta de zu de el, ez? Da bidena hartzen du, erderaz. Baina zu hori, zu honekin ez ikusi zitekena, ematen du. Zuek ere, ikuste du nola parte hartzaile guztiek, ni, gu, zu eta zuek araue betez osartzen dila hitz guztiek. Erderaz, joko batzuk agertzen dituzte horretan, da gero erakutzen dituzte aldaketa nabarmenak, uste batetik zu batea, nosotros, nuestro, nostro, izetik leuke, hau baix. Orduan, bukatzeko, hasiera txikiot emango jau, aurreneko pertsona edo nirekin hasita. Hau, zein egin iti dago euskaraz. Ni o i o, bueno, i anontxe dago, enek enduzkio, i izango litzeke. Hau edo ikusi ditugun horiek, eta bere aldaketak inglesa jarri dut, ikusteko pixkat jobera horiek nola betetzen ditut. Inglesak eta inglesak ere ez du. Baitugu parekotasunak, M eta M hau. Io aldaketa batzuk materia. Adiz trinkuokin bakarrik hasiko gara. Eta adiz trinkuokin ikuste du euskeraz osatzen hastean niren joko danak, izanena naiz, nago, noa, nator, nabire, izan egon hauekin bere errua hartu. Orain aldien, esango duke ezaguarria, horrekin jokatuz, osatzen dila legea betez, euskerazko hitzik. Eta lehen aldien ere, bere jokuek ikusiz, eta ezaguarriek lehen aldien ikusita, bere joko baten. Gure doinu horien, desciframentoa esango dugu hau dila. Gehienak onartuta azkeunek edo gehienak ikusten ditugun edinak. Eta hau, joko hau, jarraitu lehike danakin, adiz danakin, joko horixe bete ez, eta izanen eta adiz laguntzaile guztien norko hori ere joko honetan oinarritute arau bat agertzen du eta osotasun bat. Une bakoitzei bere hitz zehatza dagokiola. Zesan nahi adibidez, I am, to be, to be-en orain aldeik esango duten ni naiz eta ni nago. Bilek ez ditu, inglesez ez die bere izten. Bilek betzen dituzte, goze behar esateko. Beste bat nabarmena erderaz da ona, da diskuru bat egiten dena da jo, ir da boi hauek zeikusik bi hitzauek. Jatorriz behintzet, ikusten bi etxe jatorri diferente dila. Jo fui hemen izanen izateak, ni nintzen, ni izan nintzen,
zerbait egintzuna, adibidez, eta ni joan nintzen zerbait egitera. Fui a hacer algo, yo fui el que lo hizo. Nahasketa horiek, euskeraz ez dira ematen nahasketa horiek, eta gainera ekintza bakoitze berezile du eta zehatza du bere hitza. Hauxe da, hasiera labur bat euskerien balioei buruz. Eta hau aspalditik esanez ibili izan dira, Larramendik nabarmen esatezun nola bere liburun irakurri liteke. Hau, euskerie jatorrile jangoeku handi duela, esanez berez osu edala, eta beste hizkuntzak berriz denak alabakiz, de hierros, esaten du lago zerbait ez, de errores eta petatxuz betetako osaketak dira. Eta ez esan nahi du, hau esan nahi du. Hau edanak osatzen jundien neurri horretan, eta bere erakusten du ez datoztela bat besteekin, nahiz eta ulertu arazi zenbait gauza ez ditula zehazten. Euskeriek hoxe du garantzile zehaztu egiten duela.